Hizkuntza gaitasuna. 12 lagunetik batek egiten du errazago euskaraz. Euskaldun denak ez gara berdinak hizkuntza gaitasunari dagokionez. Justu samar aritzen dira batzuk, eta beste batzuk aldiz, erraz asko. Herritar bakoitzaren hizkuntza gaitasuna determinantea izango da euskara ala erdara erabiltzerako garaian. Hizkuntza gaitasunari erreparatzen badiogu, datuak argiak dira. 3 lagunetik 2 ez dakite euskaraz. 16 urtetik gorako herritarren artean, 70% ez daki euskaraz hitz egiten. Erdaldun hutsak dira. Kontrakorik aldiz, ia ez da gertatzen. Apenas dago euskaldun hutsik gaztelaniaz edo frantsesez hitz egiteko gai ez denik. Ez dira 100% ere iristen. Hutsaren hurrengoa dira, erdaldun multzo handiaren parean. Beraz, euskaraz 10 hiztunetatik 3 dakite, baina ia guztiak elebidunak dira. Euskara eta gaztelania edota euskara eta frantsesa erabiltzeko gai dira. Elebidun horien artean gainera, gehiago dira erdaraz errazago egiten dutenak, euskaraz errazago aritzen direnak baino. Gaitasunean hortaz, handia da desoreka. Herritar guztiak kontuan hartuta, 12 lagunetik bakarra ari da errazago euskaraz. Euskal herritarren 8%. 210.000 hiztun guztira. Horiek dira egunero euskara erabiltzeko joera handiena dutenak. Baina horien aurrean, 10 aldiz gehiago dira euskaraz baino errazago egiten dutenak erdaraz. Eta hauen arteko gehienek gainera, erdaraz bakarrik dakite. Nahita ere ezin dute egin euskaraz. Hizkuntza gaitasunari begiratuta beraz, oso ahul dago euskara. Kontua da, azken 30 urteotan, asko hazi dela elebidunen multzoa, baina ez da handitu euskaraz errazago egiten dutenen kopurua. Horrek, eragin zuzena du erabileran. Hizkuntza gaitasunak zerikusi estua baitu hizkuntza bat ala bestea erabiltzearekin.